se lo llama a vosotros. Eso, Rosa, que la bisagra, sí. Como una vez, como una vez, si me la estamos donde está el libro, si te acabo. Da, da. Ne, ba, nahiko jodiute, egiz izan. Onda, bueno, asimilatata. Impresiona, ¿eh? ¡Hombre, me puso la leche! ¡Horre, la leche! ¡Horre, la leche! ¡Horre, la leche! ¡Barrure, puso me torna al busú! ¡Vaya a ver, cuánto sé! Honek. Konture hasi zinetik, emergentzien dabizela biharren. Eta diru kontuk aztertzen dabizen hiru erakundeen arteko batzordein, pentsadabe urgentzien biharren je, batetik legetik urria guen gori zela eta bestetik merkia guartu motzela. Orduan, konture hau erabakixoi beranduratorrela. Ze, hau erabakixoi, maixatzin lehenengoko proiektu izan, ze martzun ezin izan zan proiektu ikin, bat, derrepente, baina maixatzin bai izan proiektu bat, maixatzen proiektu izanin, hasieratik erabaki hartu da ben, obra naiz baren laixelako eginik edukiko ez honik ez txarrik. Baina gaur egunin hori erabaki xoi hartute, eta erabakitzen bada be lehen bai lehen emergentziatik urgentzia basati, ba horre pai edukiko era oso duguena eginen obretan. Ze, urgentzia basatik nahi dago esan, ondarruko udalak eukibir dauela, urgentziatako bihar guztik pagateko diro guzti eskutan, konkurso publikoa eta bate batean adjudika, eta kontrata, eta obra barrixak azteko. Da horrek nahi da bene esan, itxura guztien arabera da, biharrak eteti. Eta guk, o momentun, gaurko maure eurisea etxen danin, ez geunke nahi inundik inoa, honek obrok eteti, ez moteltzi, zer ralentizati beste aukera bata, eta ez tog nahi, nahi dauen ara, mendixan segin daixela ontxe maure ondo biharrin, ikusten dugu eta esatezku obrak oso ondoruzela eta nahi dugu latxenik zerietxi amatxu hartu. Ondorixo bidauke bat ekonomikure gutzako 6 abete gehiagoa, 2 abete gehiagoa erotire, gutzako da diru gehiagoa. Ze hontxe hasiko askuz alokabidekuk alkilerrak eta kobraten etxetik kanpoa bizitxik diru gehiagoa balixera. Batetik ekonomiko eta bestetik arrisku. Horrek toneladak hor gure terraza gainetan da zenak guztitxe. Pixo gehiago erauke, apuntalatara kautarakik, bitzikotze? Guk ezin joguenara ezin txasunaz eta ez jakin txasunaz bixi. Hoxe ez dugu nahi. Nahi duguenara gauzak aurre ezagietxi eta ganora ezagietxi. Bai, ikusten dugu arriskurik baik multakoa zela, ero beste erosein etxek dauken arrisku berberaz multakoa zela, baina aliketa harinen eta aliketa ganora gixen. Udalin ez askuten nikuk ordiogan arrisak jauzin gori zela, eta harri batzuk jauzten diz ikusi zuek proiektila maure. Arrexak igual ez di handixak, baina paetien jota sartzen di tirun maure etxe barruta.
Eta etxik apurtzen dabiz eta gitxu hau apurtuko diz. Bueno, konpontzen bara, konponduko da. Baina atzeatzik sortuko leuken kaltik da ez duguna nahi. Inundik inoaz. Ba, kuk, igual esango gintzake, ba, gaurre kasetari sartori zen gure eurak sartzeko gure txitan, ikusteko gauzak zelan da zen, eta mendixan fisonomisi aldatzen barabizbe, eta obri amaitzeko itxuran barabizbe, etxipe kontutan hartzeko, eta etxitan bisibiko ginaken genti, pertsonak be, kontutan hartzen. Ba, batez behin, pentsatzen du pentsa, baina gaixagoa sentitzen dagoela asko, eh? Sartzen gazen bako txin, geixen ojuten gaz, nervioso, eta ez da izaten denpora gitxi ero denpora asko, ero ze hartuko, ero ze ez dut hartuko era. Eure aportutako etxitan sartu, ia un zelan dan, azkanen un preso oso txardak hartu. Da, urduritxasune eta ez jakine.